Julen Igorazatea Lier Larrañaga gara, hemen streaming bidez jarrai dezakezu irudi eta guzti, irrati bidez ere bai, orain streaming bidez ari baldin mazara jarraitzen ikusiko duzu zein dugun aldamenean. Zamaiseko Aiora Renteria, zer moduz Aiora? Opa, ondo, oso ondo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Bebe Kaleifen gehien lehen Lorenekanerekin egon gara eta esan diogu Belako eta Zeamaiz zaretela Bebe Kaleifeko edizio guztietan 20 urte hauetan gehien joduten euskal taldeak. Bueno, 3 aldiz jo dugu, ez dakit hori bada topea, bai. Bai, hirutan egon gara, bai. Baina zuen kasuan ekarri zaituztegu ez bakarrik horregatik, baizik eta urtero etortzen zaretelako edo ia urtero. Bai, uste dut urteren baten falta izan garela kontzertuengatik, baina normalean bai, azkenean Bilbon dagoen zerbait da, gu musikaria gara eta olakoak ikusi behar ditu. Uste dut dela, hori beti izan dugu berdina. Olako bekean badau, no seke dela herramienta eta enpresa guztia joaten dira ara hori ikustera, ba guk uste dugu etorri behar garela ere, azkenean musika munduan zer dagoan ikustera. Kongreso bat da beraz, ez? Bai, barrolako zerbait, azkenean badituzu, internazional munduan dauzen taldeak ikusteko aukera, emeko taldeak, bueno, emeko asko ez, tampoco vamos a esto, baina talde ezberdinak ikusteko aukera, eta bueno, hori da era ezberdin bat ere ikusteko, ez? Festival ezberdinetan ibiltzen gara munduan zehar, etxe ondoan bat izan da, gu bagatoz, bai. Eta lehenengo aldia zein izen zen, badaukozu buruen, edo hasieratik etorri zara? Bai, uste du lehenengokoan egon ginela, esala deitzen Bebe Kaleifer, ez? Bilbao Live zen, Bilbao Live zen, bai. Eta Guns N' Roses ikusi zenuten orduan, ez? Hori 2006an izan zen. Bai, eta ikusitu gauza oso interesgarriak, Metallica egon zan bere garaian ere bai, eta bueno... Metallica eta urte berean, okertzen nago Red Hot Chili Peppers? Red Hot, bai. Bai, Iron Maidenekin urte hori zen kartelburuak Metallica, Iron Maiden eta Red Hot Chili Peppers. Claro, esaten da kartelburuak lehen handiagoak zirela eta batez ere roka esango dut, bakigu roka gaur egun ez dela ezer, baina kutsu rockeroago bat edo gitarroago bat bazuela jaialdiak. Bueno, suposatzen dut garaiarekin gehiago joaten zen zerbait izango zela. Nabaritu duzu hori? Jode, nabaritu, nik atzo David Byrne ikusi neban eta iruditu zitzaidan marabila absoluto bat eta bestean oso galduta ibili nintzen. Bueno, baina gustatzen zaizu suposatzen dut ere bai gauza berriak eta entzutea. Gauza berriak ikustea eta jakiteko ere zer nahi ez dudan eta zer nahi dudan, ez? Ja ikusten duzu direktamente. Eta gero, artista moduan, zer da zuentzako hemen jotzia? 3 aldiz jo dozue, zer da zuentzako? Azkenean da, etxean egotea, baina kutsu internazional batekin. Zure izena, azkenean, talde bezala, zure izena horrelako kartel baten ikustea oso garrantzitsua da. Jendeak ere irakurtzen du izen bat, naiz eta ez ezagutu, baina gero lotu egiten du berriro ikusten badu non baiten, ez? Orduan uste dut dela aukera osoen bat taldeentzako mugitu ahal izateko. Eta pena da, azkenean, ze aukera dauden, ez? Aurten ere, saiatu dira hori egun berezi bat egiten, baina justo domeka izan da, niri pena handia ematen dit, ez? Azkenean badaude, badibidez, Rock Insane jaialdian, badaukazu eszenatoki bat, dala talde frantziarrentzako eta dira talde emergenteak. Eta daude egunero, festivala dirauen egunetan, badago egunero, eszenatoki bat, eta dana dira talde frantziar berriak. Horrek jendea ekartzen dute festival batera, agian ez, baina igual gerora begira bai, ez? Orduan uste dut oso interesantea litzatekela, igual hemen eszenatoki txiki bat egotea, kartela konpartitzea horrelako jende handiakin, eta hor agertzea, eta ez aparte egitea. Eta hasi como ideia moduan uste dut izango zala la leche, ez? Azkenean... Ez horregatik, Ez horregatik izango diogu. Lasturreko izango diogu ez horregatik ideiagatik, ez? Ez, azkenean uste dut dala mundu guztiak egiten du bere festivaletan, zu joaten zara edozein festivalera, edozein lurraldetara, eta beti defendatzen dute euren lurraldeko eszenatoki bat, ez? Tarduan uste dut oso interesgarria izango zala horrelako zerbait. Zuek jo duzuen aldietatik, zein da kariño handienarekin gogoratzen duzuna, 3 aldi horietatik? 3, ze bakotza izan da eszenatoki ezberdin baten, eta orduan hori bakotzak badauka bere gauza, ez? Lehenengokoa izan zen eszenatoki handian, eta Radioheaden eszenatokia zen momentu horretan, eta nik mikroa jartzen nuen tokian Tom zegoen jarrita. Era como, jarri dut mikroa leku berdi, una chorrada, pero bueno. Niretzako oso emozionantea izan zen, ez? Urrengokoa karpan egin gendun, eta gontzen super petauta, izan zen gozada bat. Eta azkenengoa, hori bigarren eszenatokian, eta jende nahikotxo egon zan, ambiente oso txula, eta gu oso gustora hau ginen. Orduan uste dut 3 eduki dutela
euren kutsua, eta oso gustora egon ginen 2024koan, eta benetan unkigarria izan zela. Gainera, egun argitan batzutan eskertzen da, dakit banda bezala, baina banda bat egun argitan ikustea batzutan eskertzen da. Ikusten dituzulako ñabardura batzuk agian ilunpetan eta ikusten ez direnak. Oso kuriosoa da, eta uste dut ere oso... Ez bada ordutegi bat, inor sartzen ez dana, eta justu ateak zabaltzen duten momentu horretan hasten bazara jotzen, putada bat da, baina pizkatzu bat beranduago bada, aukera daukazu jendean aurrean jotzeko. Eta bueno, ja ikusle bezala, hemen ikusi dozun, holan gogoan garri dekozun talde potentenetako bat, ointxe bertan holan burura etortzen jatzuna. A ber, ni pasan urtean super gustora egon nintzen, Katriel eta Paco Amorosokin, ze nengoen euren atzetik eta gelitu nintzen oso pozik, baina uste dut gauza oso interesgarri. Adibidez, Lady Tron taldea hemen ezagutu genuen, justo lehenengoko eszenatoki handian eta arratsaldeko 6etan neska batzuk beltzez jantzita, dana oso iluna, ikaragarria izan zen, eta hemen ezagutu genituen adibidez, eta hori oso potentea izan zen, baina uste dut ikusi ditula, eske gauza guapo asko, bai. Bi favorito galdetuko izkizut, bat, edizio favoritoa, edo gogoratzen duzuen edizio bat esan zenula, hau izan zen gaindiezina, eta gero, ea topaketarik izan duzun artistaren batekin kamerinotan, edo artistaren bat ezagutzeko aukera izan duzun, artista bezala gonzarenean, eta oroitzapen ona duzuna horren inguruan. Oroitzapen ona, ez. Bueno, edo oroitzapen fuertea. Ez izan zen. Adibidez, Radioheadekin jo gendunean, kontzertu ostean eta euren kontzertu ostean eta gu ere egon ginen kamerinotan, eta ikusi gendun, eta esan gendun, vamos a hablar con Tom York. Eta joan ginen bera gana, eta eskatu genion argazki bat, eta izan zen ezetz bat oso potoloa, ikon bastante desagradable, eta vale. Ez du tipo jatorra ematen. Gero agian jatorra izango da. Igual supermajoa izango da, baina gurekin ez. Eta izan zen hori momentua. Normalean ez dugu egiten ere, ni paloa moten dozta. Eta gainera nire ingelesa da mierda bat, orduan asko kostatzen jata. Baina ez, beste batzuekin ez gara batu ere ez. Eta gero edizio potentea, ez dakit esaten. Asko egon direlako, hori da asko torri zaretela. Ez dakit esaten, baina, karo, beti nonos igual kontzerturen bat galdu dut, eta gure kontzertuengatik, orduan ez dakit, baina hasierako horiek bai zirela niretzako, etortzen ziren taldeak gehiago ezagutzen dituen orain etortzen direnak baino. Orduan ez daukat sentsazio berdina, ez? Nik atzo esaten nuen, nik atzoko taldeak ez nituen ezagutzen. Eta gauza kuriosoak ikusi genituen, baina ez ditut jarriko nire playlist baten ez dira egongo, ez? Eta jendeari dagokionez, ikusten duzu jendea aldatu dela, 20 urte hauetan. Claro, baina lehen etortzen zen beste jende mota bat, orain ez? Bai, badaude musikeroak eta gero badaude festivaleroak, eta hori azkenean da gertatzen dena festivaletan, ez? Justo komentatzen egon gara lagun batekin. Sareetan zer ikusten duzuko atzelari buruz? Zer ateratzen da? Outfitak. Zelan jantzen diren, hau jarriko dut, hau erosi dut eta hau jarriko dut ez dakiz zer. Eta outfit horiek ikusten dituzu hemen ere, bai, ez? Orduan ikusten duzu hori dela, mundu mailan dagoen mugimendu bat, eta dela el rollo festivalero, eta baina da, ez daude horrek besteak zelan dira animali sentitzen direnak, eta, terianak. Terian, festivaleros, eta azkenean denetarik dago, ez? Terian asko ez ditugu hemen ikusi. Bai, nik ez dut ikusi bat. Pasaudie, igual, bigarren plano batera, ez? Esan guruke bai, izan zuten hor gorakada bat, baina esaten duzunagatik nik uste duzu bigarren zakuan zabela, ez? Musikeroen zakuan. Bai, eta nire outfita normala da nik. Bueno, zure fantasiak ere bai ekartzen dituzu. Hemen, danok egiten dugu zuen. Bai, baina dinot ez dut pentsatzen zer jantzi festival batera joateko. Hori, lehenengo guna, bigarna. Ze temperatura dago, zer jarriko dut playera batzuk eta jertzea eramango dut, ez. Hori da nire outfita. Eta jendeak egin aldu nahi duena. Me parece superbien, festivaleroak ere bai. Ez dizu molestatzen horrek, ez? A mi me importa un bledo jendeak zer egiten duen. Azkenean bakoitza jakingo du. Zertan gastatzen duen dirua eta zertan gastatzen duen edo nola erlazionatzen den munduarekin, hori. Eta gero jaialdian bertan be ikusten da, ez? Pizkat gureko neuke kontetia, imaginatzen dugu hasiera baten esiela egongo gu gauzen moduen pasillo honetan, food truckak, olako txiringituak, markak eta holan, lehenengo urtietan gauza xamurrabak izango ziren, ez? Jaialdiari begira. Bai, eta gero gainera egoten zan, Baskarian egoten ziren laupabos katxarro hor honen ondoan, karpan ondoan, egoten ziren hor leku batzukon baskaltzeko.
eta hori oiaskoana eta hori zabalik egoten zan, karduan askotan etortzen ginen ona bazkaltzera eta segiduan sartu. Eta orain hori ezin da egin. Claro. Eta orain zenbat gauza harrapatzen dituen festivalak, eske oso handia da, ez? Guztiz. Bai, eta bueno, markak ere, hori, beitu, markakin eta hori dana, ja, pues, venga, beste ideia bat. Oporton egon ginean Primavera Sounden, adibidez, eurek badekie stand bat Oportoko ardoakin, ez? Eta ardoan daukazu ardoa edateko. Produktu lokala eta bueno, prezio maravilloso, hemen dauan prezioan moduan, ez? Kaina bat 5,90, olako prezio baten ardo bat, baina ardo gozo bat, kopa be plastikozkoa superguapoa, eta batortzen zinik, adibidez, hemengo birrarik ez dute edaten. Orain nago beste, ez dut markarik esango, baina hori edaten nabil, eta ez dudalako, horrelako txakolin bat, edo Arabako Erriosako ardoa, edo horrelako zerbait egotea ere, bai, ez? Txiringito moduan. Egiten dozu, herria egiten zaude, eta uste dut, jende askok emango liokela ardo onari ere, bai. Nik ez dut propaganda egin nahi, baina orain uste dut ez dagoela, baina food trucken artean duela urte batzuk, duela 7-8 bat urte bazoen etxolantzeko bat food trucken artean nun hor bakarrik zegoen hamburguesa, besterik gabe, 5 eurotan, eta momentuan egiten zuten, eta etengabe ematen zituzten esanet, supererresa zen, bertaratzea, kolarik egin, hamburguesa bat hartu, eta joatea. Orain imposiblea da. Ezinezkoa. Presio zume baten. Hori da, eta bien presio zumea, baitu izan dutzu, kaina da, 5,90. Claro, etzeago garatzen zenbat balio zuen kaina batek hemen. Baina karu, baina oso karu egongo zan, konparatuta kalean hartzen ditugun kaina. Hori da, festivalak horrela dira, emoten du aeroportu baten zaudela, ez? Horrelako zerbait, da, bueno, hori asumitzen dugu, azkenen etortzen garenok, badakigu zer daukagu, eta asumitu zeinke zerbait, baina, bueno, badaude gauza batzuk interesanteak izango litzatekela, hori ardoarena, edo lehen ere egoten zen kafearena. Bai. Ez, kafe bat hartzeko aukera, ez, un solito ahí como trun, eta eukiteko tiroi pizkatxu bat. Baina orain, hori esaten baldin baduzu, etorriko dira, kafe de especialidad, horrelakoekin, latte bat, ice latte, matcha, eta horrelakoekin. Bueno, hori ja ezberdina, baina, bueno, horrelako kafe normal bat. Xume bat. Betiko kafea, ez? Hori da. Bueno, nahi da bena. Nahi da bekarre latte también, pues que traigan. Betik urrea ateratzen ari gara, ideia pila bat. Bai. Dana doainik ematen gainera. Eta bueno, eta ja gaurko egunien zentrauta, zer ikusteko asmoakin gerturatu zara holan, zer badau bereziki ikusi nahi dozuna, edo ilusi nahi dozuna? Soluak ikusi nahi dut. Bai, berandu, baina saiatuko gara aguantatzen, bai. Aspaldiko taldea eta bai zer dutan da? Hori, azkena ordu bat erdietan goizien. Joder. Goizeko ordu bat erdi estenatoki nagusia. Ez da inberandu, Ez, gero azkenean beste gauza batzuk ikusten dituzunean eta... Konturatu orduko. Bai, eta gehien bat nahi dudana ikusi da, bihar Interpol, bai. Eta bueno, Idols ere bai, baina gehien bat Interpol. Gero que Idols taldea 3. aldia dela honena datorrena. Ja, baina eske aurrekoan adibidez, ni txarto sentitzu nintzen eta joan egin nintzen, justo euren aurretik. Eta lagunek ikusi zuten kontzertu era como en plan, zer galdu duzu, eta ni horretxean gogo fatal. Bai. Justo izan zen, emetik atera eta kontzertua hasi zen, bai. Gero komentau dugu, ordu bat erdietan dala, honek luze emoten dau, luzia egiten da gero etxera bajatzen zarenik, oinez edo lanzaderan, atzo kiston pateo egin. Ez da erreza lekua bez. Geratzen da, pizkat. Heltzen da momentu bat edadeakin gehiago kostatzen dala. Baduzu trukorik, jeisteko, edo atajorik, edo lasterbiderik? Horre gauzak ez dira kontatzen. Bueno, ja. Gero off the record kontatuko dizu ala. Ez. Ja, esan dugu hainbat gauza interesgarria dienak jaialdiai begira, hori gorde zuretzat. Hori ez dut kontatuko, baina askotan jeitzinaz normal. Katakunbetatik edo. Hori da. Askotan jeitzinaz normal, beste askotan ez normal. Bueno, normala da, bere lana dauka, baina ez berdina da. Hemen itxiko dugu, gai hori hemen itxiko dugu. Pizkat, zea maizen zentrauta de bai, disko berria bidean da, ez? Bai. Horretan lanien zabitze. Bai. Eta, bueno, zelan dago asuntua ointxe bertan. Badakigu atzerrian egon zariela diskua lantzen, baita SSS-ko taldekideekin. Bale, bueno, aprobetxauko, ze justo pasan astean egon ginen Santi Garziakin beste lau abesti egiten, hemen justo Tiopeten egon ginen, da, bueno, orduan
azaroan edo atarako da disko barria. Badauko zueia holan aurreikusitza, azarorako gongo dala. Bai, azarorako atarako dugu. Oin pasetan da batzuk dabizela azken aldian pasauiaku, justo den komentau dugu publikazio data horrek atzeratzen eta holakoak. Espero dugu zuekin hori espasetia. Ez, printzipioz ez, dana doie behar dan moduen. Bai, oraingoz, bai. Nahiko proiektu hibrido bat da, orduan ez, Inglaterran egin baduzu alde batetik. Bai, egin genituen bi abesti Inglaterran. David ez deitzen zen, baina ez dut gogoratzen. Bere web horrian, bere horretan David Lynch, ez dakit oso ondo. Ez da David Lynch, baina ez da... Bestea. Ez da beste bat, klaro, ez bestea ja... Zaila berarekin. Ja oso zaila lan egitea berarekin. Eta bai, oso gustora egon ginen hor... Londresetik pizkatzu bat, Eastbournen egon ginen, grabatzen. Eta ez da oso kuriosa egon zen, eta super gustora. Azkenean gaude pilo bat ikasten, ez? Joaten zara edo zein lekura, eta honek joan ziren puarekin, eta baterian paloakin, eta baketakin, eta ni azkenean gauza bidez, nik eraman eban nire teklatua, azkenean ni joan nintzen gauza askorekin eta horrek ezerekin. Orduan ikasi dugu, edo zein lekura mugitzen eta beldur gabe. Ze hizkuntza ere jamoten du berdin zaigula. Bueno, aurreraka. Eta konpontzen gara, así que bai, gustora. Tom Yorkekin hitz egin baldin baduzu. Sí, bueno, igual oso txartu hitz egin nion eta claro, ez da torda paso deia afuera. Ez da bueno, da gero egin dugu, hori Enekokin, SS taldeko Enekorekin, urtziren estudia zaita ateratzen ere bai. Eten estudioan. Estoy fatal. Bai, Eten estudioan. Eta super gustora ere bai. Álvaro egon zan, bateri jola ere egon zan, bateriekin laguntzekin eta gozada bat. Eta azkena, hori, pasan astean, Santi Garziakin egin dugu beste. Azaroan orduan, hori da lerrogudua. Azaroan atarako. Zamaizen disko berria. Galdetu nahi zu, eazu zemoza den ere bai, ea oporrak egin dituzu, makigu snorkel zalea zarela, aurten izan duzu aukerarik eskapada egiteko. Ez, oraindik ez. A ber, lan ofizialeko porrak ja hartu ditut, baina oraindik ez dut porrik izan. Hilabete amaieran, bai. Banoa Ibizara snorkel egitera egun batzuk. Zen bidia. Bai. Eta ber horretan ja lasaitzen da zen pizka, porque voy un poco ahí como una moto. Aiora Renteria, eskerrik asko gurekin egoteagatik, BBK-eko historika bat zara. Bai. Talde bezala eta musikera bezala baita ere. Mila esker gurekin egoteagatik eta ondo pasa. Zuei, venga ba, agur.